Niko! Aizu, parkatu. Zuzara nire ordaindu bertozte zuzena berdurek eta esnia eta geusek. Ordaindu? Bai. Ni monitoria baino ez naze. Eta hierbo jaildi prestatzen nau? Bueno, baina nik dirua berdot eta nonok ordaindu bertozte. Bueno, baina eskeri barrien naz eta hori ez da nire arduria. Jolín, badendan abilken dure bauduen zuk esan berdoztezu, nok ordainduko dozten. Ez que ez da hitz. Ingo entxe berton ez dirit gure horretarako. Baina gana joan berko naz, ba. Ia, esan goztezu? Egunon! Zelako movimendu edabera hemen, ezta? Normala, betikoa. Nik kanpamentu hau zelan maitetzen doten. Nire umeetako oporrerik onenak hemen pasado daz. Ze oroimen ona deko dazenik hemenkoak. Aizu, zuzara ordaindu berdoztezuna? Nik ordaindu zer? Ba, ekardu da zen berdurek eta geusek, ze ni ona geusek ekarri eta ekarri nabil eta ondino kobra bari nau. Ez daki nik zer gauzek. Ezein kasurik, zer, eta zu nor zara? Ni diputazioati behar du nire, eurek erabaki dere nina zela pertsonarik egokiena ona etortzeko. Inspektorea? Bueno, niri ikuskitzailea gustatzen da gaitutea. Baina, ez ara atzaldean etortzeko? Ai, baina, hain gogo handi eukidot etortzeko, aurreratu egin dut eta etorri naz. Eta ze ikustera do etorri zara? Dana, instalazioak, umeak, dana. Eta nondik hasi gure oso? Ba, sukaldea da lehenengo ikustekoa, Jateko eitzen dauz. Nire esniak ez teko urik, Parkatu, Ba, bueno, orduan, komunak edo, bainuek edo. Garbitzen dauz, ontxe berton. Ba, bueno, orduan, logelak edo jantokia, zer ikusi gure edo? Badakitz. Zer? Kampo futbola. Kampo futbola? Kampo futbola erakutsiko dutut. Emetik. Guazen emetik.
Bueno, ondino ezin dira, hartu. A ber, egingo dugu gauza bat. Hemen falta dira klabeak. Bai, badak. Bueno. Gogoratzen duzue pasaren eguneko abestia, zelan zen? Bai. Zelan zen? A ver, turista zen? A ver, Turista gordintzan, consumir pantalón, el sol, tostadito lo dejó, insolación. Vale. Orduan orain egingo dugu. Gogoratzen duzue? Baina danok batera oso desberdinak egiten. A ber zelan irtengo da, bale? Venga, a ber, nortzuk hasiko dira? Ba, venga, hasiko gara? Venga, bat eta bi. Turista gordintzan, consumir pantalón, el sol, Jarraitu. tostadito lo dejó, Vale. Baina ezin, jarraitu behar dozue zuok, bale? Venga, berriro. Baina da jarraian, venga, bat eta bi. turista gordintzan, consumir pantalón, el sol, Vale, oso ondo. Probatuko dugu tresnekin? Venga, proba bat. Venga, ni bai hartuko dut honen. Hala, hau direz. Hasiko gara? Venga, bat eta bi, zuo. turista gordintzan, consumir pantalón, el sol, Hande ello que esan dozte, nina zela arduraduna. Orduen, niri kasu egin, kasu. Etorri hona eta eseri nerekin. Etorri, esari hemen nire ondoan. Ona, eta arantxa begira deno. Arantxa begira. Atzerago. Hortxe, bale. Orain, monitoriak egingo dute, euren egingo duzu monitoriak. Dantzan, eta? Dantzan. Hala. Bai.
Hau izan, sorpresa humeentzata, hemen deko guzt, hain biher jaialdien zer ingo dugu, ta? Ne batzue, beti bardin, eske... Gure gantzeko dugu? Bai, dakigun gantzeko dugu? Venga, ba, guazen. Gora, ia, preparen gori gara. Ikoteka. Ia. Korro batekin, korro handi bat dugu, bale? Korro. Zabaldu. Bonantza. Horratzean. Hola, leku gehiago politiko, eta? Oso ondo. Hau dau. Ia. Ai, ya. Zoa portu eta